Urtarrilaren 30ean, aldaketa soziala eta burujabetzaren bitartez, Euskal Herriaren markoan, pertsonak erdigunean jarriko dituen sistema berri bat aldarrikatu genuen. Alternatiba bat, irudikatzearen aurrean, sistemak bere joera errepresiboa erakutsi zuen grebalarien gan. 30 gazte inguru identifikatuz, beste hainbat jipoituz eta 11 atxilotuz. Berriro ere, gazteei jarri gaituzte jo puntuan. Prekarizatu, esplotatu, sozializazioa kontrolatu eta bizitza duinerako baliabide ezak eskaini eta gero gure eskubideen defentsan ateratzen garenean jipoitu, atxilotu eta epaitzen gaituzte. Batzuk 3 eta 4 urteko kartzel zigorretara kondenatu nahi gaituzte. Akusazio partikularrak oraindik gehiago, kasu batzuetan 6 urte eta beste batzuetan 12 urteko zigor espetxeak eskatuz. Momentuz, 5 gazteoi epaiketa hasteko 27.000 euroko fiantza eskatzen digute. Osotara, 140.000 euro. Honek dakar, kaudimen gabe deklaratu behar izatea, eta gure nominak enbargatzea. Epaiketen aurrean, erantzun sozial bat emateko eta epaiketaren ondorio ekonomikoei erantzuna emateko, gaur grebalariekin bat plataforma aurkezten dugu. Zuen laguntza norbanako zein eragileena eskatzen dugu. Animatu antolatuko ditugun ekimenetara.